Bale, lehenik eta behin, zergatik etorri zaren gaur Iruñara? Gaur Euskal Herriko gazteok bizitza duinak aldarrikatzeko aukera garrantzitsua eta zita garrantzitsua genuelako eta uste dugulako ere Euskal Herrian eraikuntzan zita eta egun ezinbestekoa dela guretzat borrokaguna. Langileon eskubideak borrokatzeko. Maiatzak bat data garrantzitsua delako eta importantea delako aldarrikatzea, ez? Bizi baldintza duinak eta langile borroka. Zure ustez, zure bizitza prekarioa da? Orokorren gaur egun gazte guztien bizia dela gero eta prekarioa, ez da gaur egun bakarrik gertatzen zerbait. Iruditzen zaigu, gaur egun gehiago ari dela azkartzen prekarizatze hori eta ni uste hori salatzea ere beharrezkoa dela. Azken finean, gaur egun nire lanean oso justora iristen naiz minimora, gero baita gazte bezala nire lan baldintza eta dakadan lan eskaintza prekarioa da eta horrezatik gaude hemen. Bai, ezin esan ezetzik eta nik uste hori nabaritzen dugula gure bizitzako esparru guztietan, lan aurkitzerako momentuan, etxe bizitzan, ikasketetan. Zer esango zenioken kalera atera ez den gazte bati maiatzak batean? Uste dut bere bizi baldintza duinen aldeko borrokatzeko eguna dela eta nik uste jende hori ere bai politizatu behar dugula eta ez, nik uste dut bere aldarriak borrokatzeko eguna dela eta kalera ateratzeko egun ezin hobea dela, ez, nik uste. Zure ustez, Ane, zergatik atera behar gara gaur kalera maiatzak batean? Maiatzaren bata historikoki izan da langile mugimenduarendako egun garrantzitsua. Egun garrantzitsua batez ere antolakuntzarako eta langileria artikulatuta dauzkan gaitasun guztiak mahai gaineratzen den eguna delako, ez? Eta nolabait ere urteetan irabazitako lorpen guztiak ospatzeko eguna da. Perfecto. Eta zer esango zenioke kalera atera ez den gazte bati maiatzak batean? Esatea historiak hala erakutsi digula eta bakarrik ezin dugularen ideia mahai gaineratu nahiko nuke eta argi izan nolabait gure errealitateari buelta emango badiogu elkarrekin eta antolatua izango dela, ez? Eta gaurko egunak garrantzitsuak direla norabide horretan, bereziak ere eta indar pila bat ematen digutenak aurrera jarraitzeko herri eta auzoetako eguneroko gure lanean. Perfecto, eta gazteak zergatik egon behar gara lehen lerroan? Gazteak paper jakin bat jokatzen dugu kapitalismoaren erreprodukzioan, ez? Eta argi izan behar dugu garela prekarizazio prozesu orokortu honen lehenengo katebegia, ez? Gure bitartez, gazteon prekarizazioaren bitartez lortzen dute nolabait guk horiek onartu eta gizartearen osotasunari zabaltzea lan baldintza kaskar eta duinak ez diren horiek, ez? Horregatik garrantzitsua da gazteriak kontzientzia hartzea eta gazteak planto egitea, ez? Egoera horren aurrean eta horregatik diogu batez ere lehen lerroa hartu behar dugula. Perfecto, mila esker. Zuei.